Hemen logaritmoen propietateak erabiliko ditugu funtzioa beste modu batera adierazteko. Hau da, deribatzen hasi orduko funtzioa beste modu batera idatziko dugu deribazioa errezagoa izateko. Ikusten duzu nola geratzen den logaritmo nepertarra errokarratu batena, baina errokarratua idaz dezakegu berreketa moduan. Beraz, logaritmoaren barruan geratzen da berreketa bat, eta logaritmoen propietate hau erabiliz idaz dezakegu funtzioa beste modu honetan. Baterdi, hau da nepertarraren aurrian idatzita berretzaile hori, funtzioak hartzen du itxura hau. Baina oraindik beste propietate bat erabiliko dugu. Izango da logaritmoa barruan agertzen denean zatidura bat, kasu honetan gertatzen den moduan. Guk zatidura bat dugu nepertarraren barruan, beraz izdaz dezakegu funtzioa beste modu honetan, baina kontuan izan baterdi bidarkatzen dagoela orain ipiniko dugun adierazpenaren aurrian. Hau da, logaritmo nepertarra zatidura da logaritmo nepertarra zenbakitzailea ken logaritmo nepertarra izendatzailea. Eta gure funtzioak beste itxura hau hartu du. Zer egin dezakegu orain? Propietateak ezin ditugu gehiago erabili. Baina orain hasiko gara funtzioaren deribazioarekin. Deribatzeko ikusten dugu gure funtzioak daukola konstante bat biderkatzen xen menpean dagoen funtzio batekin. Beraz, badakigu funtzioaren deribatua izango dela konstante hori, eta orain egin beharko duguna da deribatu funtzioa. Hau da, deribatu beharko dugu nepertarra x, ken nepertarra x karratu gehi bat. Hau da, kendura hori deribatu behar dugu. Beraz, baterdi egongo da biderkatzen funtzio honen deribatua kenketa batenez, deribatu behar ditugu biak, independienteki, eta daukagu deribatua nepertarra xena, ken deribatu nepertarra x karratu gehi batena. Baterdi orduan bider. Orain deribatu behar dugu nepertarra x. Nola deribatzen da nepertarra? Logaritmoen deribazioa ikusi dugu behin baino gehiagotan. Logaritmoen deribazioak dauko lehenengo logaritmoak barruan duen funtzioa deribatuta, zati funtzio hori deribatu barik, bider bat zati logaritmo nepertarra a. Eta a da logaritmoak oinarrian izan duen zenbakia. Gure kasuan e da. Horregaitik, gure funtzio hau deribatzen dugunean izango da. Zatidura honetan ipini behar dugu. Zenbakitzailean x deribatuta, hori bat da. Eta izendatzailean x deribatu gabe. Bider bat zati logaritmo nepertarra a, baina kasu honetan e da. Eta badakigu hau bat izango dela. Segitzen dugu, ken eta orain oso antzekoa da, zenbakitzailean deribatzen dugu logaritmoak barruan duen funtzioa, eta izendatzailean ipintzen dugu deribatu gabe. Eta bat nepertarra e ere bai. Kontuan izan da, bizatiki hauek bat direla, hau da, ez direla azkenean agertuko, emaitza geratzen da baterdi, bat zati x, ken bi x, zati x karratu gehi bat. Orain bakarrik egin behar dugu da, hor gakoan agertzen den kenketa horretan, izendatzaile komuna atara, eta bien arteko biderkadura izango da, eta hemen geratuko da, x karratu gehi bat batekin biderkatuta, ken bi x, x-ekin biderkatuta, eta azkenien emaitza geratzen da baterdi
bider, bat kenekiz karratu, zati, x bider x karratu gehi bat. Bueno, ipini dezakegu orduan zenbakitzailean bat kenekiz karratu eta izendatzailean bi bider x karratu gehi bat. Azken biderkadura egiten badugu, hemen zatitzailean agertzen dana, emaitzak geratzen da era honetan. 2x berriru gehi 2x zatitzailean.